Euskal Hidrogeno Korridorearen helburua, ba, martxan dagoen eta hurrengo urteetan izango dugun trantsizio energetikoan zehar, ba, Euskal Herriko eta gure inguruko enpresen lehiakortasuna mantendu eta sustatzea da. Hau da, agertuko diren hidrogenoen inguruan agertuko diren aukera berriak, ba, teknologikoki eta industrialki hemendik erantzuna eman ahal izatea. Korridorea parte hartzen dute, ba, 80 inguru enpresa, erakunde, administrazio, setu teknologiko eta unibertsitate. Eta bere helburua da hori da, ekosistema hau, hidrogenoen alorrean dagoen ekosistema osoa eraldatzen joatea.